Proiektu honek duen garrantzia nolabait frogatzen dela proiektu honetan egiten diren ikerketek izan dezaketen oihartzunagatik gizartean eta oroar. Eta eredu konkretu bat jarriko dut. Kimikariak egon dira urteetan, urteetan ikertzen zenolako eragina izan duten ingurumeko faktoreek eraikuntza honen konservazioan. Eta konturatu dira, materiale batzuk oso geizki erantzun dutela, beste batzuk hobeago, eta hortik ikasi egiten dugu, ez bakarrik gero honen zaharberritze prozesuan gauzak ondo egiteko, baizik eta baita ere gure inguruko etxegintzan egon daitezkeen problemak konpontzeko. Denok dugu interesa gure etxeak, gure monumentuak eta babesteko, beraien baloria konservatzeko, hemen egiten diren ikerketa horiek horretarako ere balio dute. Beraz, ez da bakarrik, ez da soilik fijatzea eraikuntza honetan importanteagoa da, gure ustez behintzat, eraikuntza honek bultzatu dituen ikerketek izan dezaketen eragina gero gizartean oroar.